Kaixo, Arantxa Irigoyen Iriarte naiz, Asut Antzerki kolektiboko kidea, eta heldu den uztailaren 9an Donostian mintzolak antolatu duen ahozkotasunaren inguruko solasaldian parte hartuko dut. Asut kolektiboan hezkuntzak leku handia du, eta egia da hezkuntza eta artea, eta gure kasuan hezkuntza eta antzerkia bi mundu direla, elkarren gandik hurbil edo urrun izan daitezken bi mundu, baina hala ere elkarren osagarri. Gure ustez ikastetxea edo eskola, kultur sormen, gozamena eta sentimenduak trukatzeko ezinbesteko espazioa da. Beraz, ari hortatik azalduko dizuet guk nola lan egiten dugun, nola eramaiten ditugun proiektuak, tailerak, eta nola lan egiten dugun bereziki ikasle eta irakasleekin. Gure ustez funtsezkoa baita, artea edo kasuntan antzerkigintza, eskolako hezkuntza proiektuan txertaturik izaitea. Ara, laster elgarri ikusiko dugulakoan, izan untxa!